Ateak ireki genituen herritarren giltzari esker. Orain, bidea marrazteko garaia da. Etxebizitza eskubidea izan dadin, bidea marrazten jarraituko dugu. Tolosa euskaren hiria izaten jarraitzeko, bidea marrazten jarraituko dugu. Hurrengo belaunaldiei etorkizun hobe uzteko, bidea marrazten jarraituko dugu. Gure sortzaileei plazak irekitzeko, bidea marrazten jarraituko dugu. Auzo biziak izan daitezen, bidea marrazten jarraituko dugu. Bizitza osasuntsu bat izateko, bidea marrazten jarraituko dugu. Tokiko merkataritza indartzeko, bidea marrazten jarraituko dugu. Enplegua sortu eta garapena bermatzeko, bidea marrazten jarraituko dugu. Tolosarrentzat zerbitzu publikoak bermatzeko, bidea marrazten jarraituko dugu. Guztion herria elkarrekin egiteko, maiatzaren 24an, bozkatu Euskal Herria Bildu.